Eustat Euskal Autonomia Erkidegoko erakundea da. Estatistika informazio ofizial kalitatekoa, objektiboa eta erkatua garatu, ekoiztu eta zabaltzen du, Euskal gizarteari eta ekonomiari buruz agintzen zaion gai ororen gainean. Bizi baldintzen inkestak informazio sakona ematen du ohitura sozialen gainean, harremanen gainean, eta ingurune fisiko eta sozialari buruz zeinetan gertatzen baita eguneroko bizitza, familietan bizi diren biztanleena Euskal Autonomia Erkidegoaren barnean. Laginketa izeneko estatistika prozedura bat erabiliz, 7.500 lagun aukeratu ditugu. Euskal Autonomia Erkidegoan bizi den jende guztiaren ordezko baliozko dutenez, oso garrantzitsua da aukeratuta zuertatu diren guztiek parte hartzea. Hautaturiko pertsonak erantzun beharko du kontu batzuen gainean lotuak, osasun, heziketa, lan, aisialdi, ongizate pertsonalarekin eta harreman sozialekin. Halaber, beharko du deskribatu ingurumen fisiko eta sozialaren egoera, bizileku ingurune edo tokiarena, eta beharko ditu analizatu familia harremanak eta familiaren baliabide ekonomikoak, hala nola etxebizitzaren ekipamenduak. Aukera izango du erantzuteko bizita pertsonal bidez, telefono elkarrizketa bidez eta interneten. Internetez erantzutea gomendatzen dugu. Harrigarri erraza. Honekin batera doan gutunean erabiltzaile zenbaki bat eta pasahitza bidali dizkizugu. Haiek sartu eta jarraibide soil batzuk bete eta nahiko. Emaniko informazio guztia estatistika sekretuak babestua da. Euskal Autonomia Erkidegoko Estatistika Legearen 19. artikulutik 23. araututakoaren arabera, zeinetan debekatzen baita pertsona zehatzen daturik zabaltzea. Estatistikako emaitzak Eustateko web orrian argitaratuko dira. Informazio gehiago lortzeko gure doako telefonora dei dezakezu edo helbide honetara ecv@eustat.eus mezu bat bidali.